Eguerdion denoi eta ongi etorri pantailaren beste aldera bada ere hemen gurekin egoteko izena eman duzuen guztioi. Euskalduntze arnaz berritzen eskerretik eta independentismotik jardunaldiei hasiera ematera goaz. Lehenengo baina, labur-labur, zenbait irizpide emango dizkizuet gaurko zein urtarrilak 29ko saioen garapenari dagozkionak. Jardunaldiak telematikoak izango dira, COVID-19 dela esartzen zaizkigun neurri zorrotzak tarteko. Beraz, online konektaturik zaudete, bai gaurko egunez zein urtarrilaren 29an izango ditugun 6 mahai-inguruak jarraituko dituzuen guztiok. Esan, jardunaldi trinkoak izango direla edukiz, eta aldez aurretik badakigula jakin dakargun gai bakoitzak izango duena baino denbora gehiago beharko lukela sakontzeko. Baina daukagun denbora tarteetara mugatu beharko dugu eta horrek hitzartze guztien iraupena errespetatzera behartuko gaitu. Halere, ziur gaude, Euskararen plaza hutsean duela 2 urte hasi genuen hausnarketari ekarpen aberats eta emankorra egingo diotela hemen entzungo ditugun hitzartze guztiek. Eta nola ez, aurrera begira ere izango dugu tartea gaian gogoetarekin jarraitzeko eta gaian sakontzeko. Jakin ezazue, panel bakoitzaren bukaeran eta errelatoreek egingo duten laburbiltze lanaren ostean, zuen parte hartzerako tarte bat irekiko dugula, panel bakoitzeko hizlariei galderak edota iruzkinak egin ahal izateko, eta horretarako zuen hor pantailaren bekaldean agertuko zaizkizuela parte hartzeko moduak. Beraz, eta behin irizpide hauek emanda, jardunaldien irekiera hitzartzerako, Peio Txandian hori emango diot orain hitza. Bueno, egunon guztioi, eta agur bat pantailaren bestaldean zaudetenei. Niri tokatu zai jardunaldien abia puntua jartzea eta hasi nahi dut euskaraz eta burujabetzeaz hitz egiten. Gogoeta ariketa hau, olatzek esan duen bezala, orain urte 2 hasi zena, kongresu aldi baten bukatuko da. Eta iruditzen zaigu momentu ona dela, azken hilabete luzetan egin dugun gogoeta lana, kongresu prozesuetan baliatu baitaitek, ez? Kongresu hauetan ezkerreko soberanismoari tokatzen zaio 10 aldi hain berezi honi begirako bere hildoa eta estrategia doitzea. Horixe da kongresu hauen ariketa politikoetako bat, eta bigarren litzateke nola eraginkortu geure buruak organizatiboki. Ez dago berrikuntzarik, esaten badugu, independentismoak artikulazio handi bat garatu behar duela. Albait sektore sozial bildu behar dituela burujabetzaren narratibara. Hortan ari gara, eta azkenon 10 aldian, kalitatezko aurrera pausoak eman dira, nolabait ezkerreko soberanismoaren espazio politikoaren artikulazioan, Euskal Herriaren luze zabalean. Orain segurazki tokatzen dena da hausnartzea gutxienez 2 kontu kongresu momentu hontan, ez? Bat, garai historikoa ondo irakurtzen asmatu behar da, zibilizazio krisiaren garai historiko hau ondo hauteman behar da aurrera begirako bideak eta pentsatzeko, eta bestetik, martxan daukagun artikulazio hori, artikulazio soberanista hori, herri eraikuntzaren motor nola bilakatzen dugun da hausnartu beharreko beste kontu bat, ez? Badagolako tentsio bat, eta uste dugu tentsio gisa bizi behar dugula, Euskal Herriaren burujabetzeak eskatzen duen artikulazio sozial zabalen eta Euskal Herriaren berreuskalduntze prozesuaren artean. Burujabetze prozesuak hartu nahi du Euskal Herria eskala demokratiko gisa, eta hala definitzen du, eta nahi du, eta hortan ari da, ahalik eta herri sektore gehien bildu proiektu demokratizatzaile batera. Burujabetzaz ari garenan, ez gara soilik ari burujabetza formalaz, hau da, estatuaz edo estatu egituretaz. Ari gara baita ere, burujabetza materiala deitzen dugun hortaz. Funtsean, horrekin esan nahi duguna da,
Euskal Herritarren arteko harremanak sendotzea eta euskal kohesioa lantzea. Hau da, komunitate pertenentzia zentzu indartsu bat eraikitzea, izan ere hori segurazki ezinbesteko baldintza izango da burujabetza formalean ere urratsak emateko. Eta beraz, esaten dugu tentsio sortzaile bat edo emankorra izan daitekeela burujabetza prozesuak eskatzen duen artikulazio sozial zabalen eraikuntza prozesu hori eta Euskal Herriaren berreuskalduntze prozesua bera, ez? Eta hori ondo pentsatzeko oinarri bat behar dugula. Konfidantza bat geure buruarekiko eta agian orain arte manejatu ditugun dogma batzuk ez digutela balio, ez? Hemen denok gara, eta ari naiz ezkerreko independentismoaren komunitate soziopolitikoaz, hemen denok gara euskaltzaleak eta independentistak. Inork ez du Irlanda izan nahi hizkuntzari dagokionez. Orain, oinarri horren gainean pentsatu dezagun tentsio hori, aipatutako tentsio hori nola bilakatu dezakegun emankor edo sortzaile. Badaukagulako gure ustez urgentzia bat lan eskema berri bat mahaigaineratzeko. Izan ere, hurrengo urteetan zibilizazio krisiaren testuinguru historiko hontan Euskal Lurraldeek, Euskal Herriak beharko du burujabetza politikoa, burujabetza formala, estatu egiturak, erabakimena Euskal Herritarren ongizatea bermatzeko, eta datozkigun erronka kolosal handiei, edo erronka sozial kolosalei aurre egiteko. Eta bestalde, euskalduntze prozesua badago ataka batean, ez? 30 urte atzera egiteko arriskua daukagulako, eta arrisku hori erreala delako, ez? Orduan, gure ustez, euskalduntzea burujabetza prozesuaren logikatik kanpo planteatzea edo pentsatzea ez da aukera bat. Argi daukagulako, eta historikoki horrela esan dugu, euskarak burujabetza behar duela, burujabetza formala, hau da, estatua edo estatu egiturak, erabakimen formala, baina horra iristeke, edo horra iritsi aurretik, edo horra iristeko bidean, behar dugu nazio komunitate kohesionatu bat. Lehen esan bezala, burujabetza materiala nahi bada, ez? Euskalduntze prozesua, globalizazio kulturalaren testuinguru historikoan, inoizko euskal gizarte anitzena izango dugun garai historikoan, eta digitalizazioaren aroan beharko du nazio komunitate kohesionatu bat. Gutxienik euskara gertu sentituko duena. Hau da, Bilbon bizitzea eta Nueva Yorken bizitzea gauza bera baldin bada, itsaso hortan euskarak dena du bere kontra. Eta beraz, ezin daiteke berdina izan Bilbon eta Nueva Yorken bizitzea. Bilbon bizitzea izan behar da, komunitate edo Bilbon bizitzea ekarri behar du komunitate, nazio komunitate baten parte sentitzea, ez? Eta esan bezala hori ez da aski, baina bai ezinbesteko baldintza. Eta bestalde, euskalduntzea balizko eskenatoki etorkizuneko eskenatoki batera atzeratzea, hau da, estatu gareneko balizko etorkizuneko estatu batera atzeratzea ere, ez da autu bat, lehen esan bezala, ez badugu nahi euskalduntze prozesuan atzerapauso larriak eman hurrengo urteetan. Beraz, esan bezala, tensio sortzaile gisa planteatu behar dugu honako hau, eta pentsatu behar dugu nola eman daitezken bi norantzako elkar elikatze prozesuak, ez? Norantza bat hartuta, eta adibide konkretua jarri asmoz, euskal eskala demokratizatzaile bezala ulertzen badugu, eta hala ulertzen duten proiektu komunikatiboak baldin badauzkagu adibidez Euskal Herrian, nolabait Euskal Herria marko kognitibo autozentratu bezala eratu nahi dutenak, eta berreuskalduntze prozesuarekin konpromiso bat adierazten dutenak, komunikabide elebidunak adibidez. Ari gara pentsatzen halako proiektu komunikatiboek ze ekarpen egin diezaieketen euskalduntze prozesuari. Nola ekar ditzaketen gizarte sektoreak lehenik eta behin euskal marko kognitiboa autozentratu batera eta gero hortik euskarara, ze paper bete dezaketen horretan. Gure ustez, adibidez hori ez da behar besteko arretaz aztertzen momentu honetan, ez? Gehiago kontutan izan da, adibidez, adimen artifizialak ze inpaktu izango duen komunikazio sisteman eta ze puntutaraino eragingo duen hizkuntza erabileran, ez? Eta beraz, ze mehatxu dakartzan, baina aldi berean, ze aukera berri irekitzen dizkigun euskal komunikazio sistemari dagokienez.
Beste adibide bat norantza berdinean. Demokratizazioaz ari gara, buru jabetzeaz ari garenean. Ez ote garenari aukera galtzen, hizkuntza eskubideen urraketa demokrazia arazo gisa planteatzeko, eztabaida politikoan, edo gutxienez diskurso hori, hau da, hizkuntza eskubideen bermea, demokraziarekin lotzen duen diskurso hori beste tonu eta intentsitate batez lantzeko, ez? Eta horretan, hizkuntza eskubideen aldeko borroka agenda politikoaren lehen lerrora ekartzeko. Ez ote garen aukerak galtzen ari zentzu hortan, ez? Eta orain kontrako norantzan, zer eman diezaioken euskarak burujabetze prozesuari, ez? Edo Euskal Herriaren burujabetzeari, ez? Burujabetzeari. Ari gara pentsatzen behar besteko intensidadez edo behar bezala inoizko euskal gizarte kulturalki anitzena izango dugun garaian euskarak ze ekarpen egin dezakeen gizarte kohesioaren eraikuntzan, nola lagun dezakeen bizikidetza inklusibo baten eraikuntzan, jakinda ze migrazio fluxu aurreikusten diren hurrengo urteetan, segurazki ez beharko genukeen moduan eta behar dugun urgentziaz. Beraz, guk ezkerreko independentismonetik begiratzen diogu berreuskalduntzeari, uste dugu hori dela, horrek izan behar duela gure ekarpena, eta egin dugun gogoetaren funtsa honako hau da. Ezkerreko independentismoaren begiradatik, bere estrategiaren eta hildo politikoaren parametroetan nola ulertzen dugun berreuskalduntze prozesua, eta zeintzu diren gure ustez, euskalduntze fase berri baten garapenerako hildo nagusiak. Eta oso labur esan da gure tesia litzateke jauzi bat behar dugula hizkuntza politikan, eta euskalgintzak mugimendu sozial bezala, edo herri mugimendu bezala, behar dituela arnas berritzeko bide berriak urrengo garaietan. Hau esanik, pixkat nahiko genuke egin dugun gogoeta estrategiko hau, eta datorren astean publikatuko dugun dokumentu horrek jasotzen duen gogoeta estrategiko hau, pixkat lurreratu momentu honetan euskalgintzan ikusten dugun panoraman, ez? Edo nola ikusten dugun guk pixkat momentu honetan euskalgintzan gertatzen ari den edo garatzen ari den dinamika soziopolitikoa, ez? Uste dugu ez goazela oso bide honetik edo, ez? Batetik, sumatzen dugu olako diskurso liberal samar bat edo ari dela indarratzen, ez? Azken aldion. Asko hitz egiten da euskararen etorkizuna euskal hiztunon esku dagoela, ez? Eta hortik nahiko erraz iradokitzen da euskal hiztunona eta geuretariko bakoitzarena modu individualean, lehenik eta behin, dela euskalduntzearen ardura. Eta hor, egon daiteke desplazamentu bat, nolabait alduntzearen diskursotik beste honetara, ez? Orain dela urte batzuk, Korrikak plazaratu zuen alduntzearen diskurso hori, ez? Euskaldunon komunitate artikulatu nahi zuen diskurso horretatik, zeinak interpelatzen duen norbanakoa. Interpelatzen du eta saiatzen da euskarriak ematen alduntzeko bere eguneroko bizitza euskaran ardazten ez duen euskaldunari tresnak emateko hizkuntza ohitura aldatu dezan, bere hizkuntza ohiturak aldatu ditzan, eta geure bizitza euskaran ardazten dugun euskaldunoi tresnak eman diezaizkigun, gure hizkuntza ohituretan berresteko, ez? Hor badago interpelazio bat norbanakoari, berriro alduntze saiakera bat, norbanako interpelatzen duena, baina beti ere talde ariketa gisa planteatzen dena, ez? Nolabait euskaldunen komunitate hori edo artikulatu nahi zuen diskurso hori, ez? Gure ustez, Korrikak plazaratu zuena eta oso ekarpen interesgarria izan zena duela urte batzuk, ez? Baina azken aldian igual, eta hau da pixka gure susmoa, ez ote garen desplazamentu bat ikusten ari, ez? Nolabait ardura individualaren gorazarre moduko bat, eta horrek ez ote duen bidea zabaltzen ardura komunitarioari edo publikoari uko egiteko edo nolabait ardura komunitarioak edo publikoak izan behar direnak eta kasu neurri handi baten instituzio publikoek bere gain hartu behar dituztenak norbanakoen bizkar gaineratzeko, ez? Eta hori, ideologia hori oso presente dago euskal gizarte
mundu mailan, gizarteetan, egungo gizarteetan, eta baita euskal gizartean ere, ez? Eta bada nahiko ideologia, kutsu neoliberala duen ideologia bat, ez? Ikusi besterik ez dago, osasun krisiaren testuinguru hontan, instituzio nagusiek nola beraien ardurak publikoak deskargatzen dituzten herritar norbanakoen bizkar gainean, ez? Eta beraz, osasun datuak onak ez badira, edo kaskarra badira, ez da inbeste zerbitzu publikoak hobetu ez direlako, edo behar besteko ardura publiko hartu ez delako, adibidez, pedagogia sozial zorrotza eginez, nahiz eta horrek koste politiko bat ekarri, baizik eta gehiago da, herritarrok, utako bakoitzak, ez ditugulako osasun neurriak behar besteko zorroztasunez betez. Eta galdera da, ez ote garen ari antzerako bide bat edo egiten euskarari dagokionez ere hainbat diskurso edo hainbat joera ikusita. Hori da pixkat gure kezka plazaratu nahiko genukena. Euskaraldiaren arrakasta kuestiona ezina da, eta euskaraldiak gauza asko ekarri ditu euskalgintzara eta Euskal Herrira balioan jarri behar direnak, eta guk balioan jarri ditugunak iraganean, ez? Baina, egia da euskaraldia jartzen duela arreta norbanakoarengan. Eta hori izan daiteke ariketa kolektibo alduntzaile bat, zalantzarik gabe. Kontua da, euskaraldiaren testuinguru hontan ikusten ari garela instituzio nagusien partetik inoizko jarrera arduragabeenak euskararekiko. Pandemiaren testuinguru hontan euskara desagertu da plaza publikotik, eta eman zaio bigarren mailako posizio edo leku bat, leku simboliko bat. Gure arduradun instituzional nagusiek, bai EAN eta bai Nafarroan, gaztelera hutsez komunikatu dute momentu larrienetan. Eta horrek ematen du mezu bat, eta mezua da, momentu importanteetan, gauza serio eta hitz egiteko euskara ez dugula behar. Eta diskurso horrek plazaratzen duen mezua hilgarria da euskararentzat. Eta egiten dion kaltea da, Auzitegi Goreneko edozein ebazpenek egin diezaiokena, baino askoz larriagoa. Eta gure ustez hori izugarria da, eta ez dugu antzeman tamainako reakzio sozial ez politikorik euskarari halako kaltea egin dion arduragabekire instituzional horren aurrean. Hori pandemiaren testuinguruan pasada, baina beste adibide bat emango du, oso adibide konkretua dena, baina oso adierazgarria. Eta da, abenduaren 29an Eusko Jaurlaritzak publikatu zuen Next Euskadi dokumentua, zeinak jasotzen duen Europako dirulaguntzak nola baliatu asmo dituen Eusko Jaurlaritzak. 3 aste pasa dira, dokumentu hori gaztelera hutsez publikatu zen, 3 aste pasa dira, eta gaur daguna dokumentu hori ez dagoena eskuragarri euskaraz. Hau da, halako importantzia politikoa duen dokumentu bat euskaratzeko beharrik sentitu ez duen gobernu bat zertan ari da euskarari dagokionez, ez? Eta nola uztartzen den hori euskaraldiaren alegin kolektiboarekin, denok eta gure borondate onenarekin egiten ari garen alegin kolektiboarekin, ez? Nekez uztartzen da, ez? Pandemian euskarari eman zaion tratu instituzional horren ondoren iritsi da euskaraldia injustu, eta ondoren euskaraldiaren ondoren iritsi da 2020 urte hain konbulsoni honen balantzia egiteko momentu, euskalduntzari dagokionez. Eta irakurketetako bat izan da, nolabait euskaraldiak balio izan duela, euskara berriro agenda politikoaren erdigunera ekartzeko. Eta mezu horrek ere sortzen du nolabaiteko ezin egon bat. Hortik ze interpretatu behar da. Euskaraldia behar dugula instituzio ekartzen ez dituzten ardurak sortzen duten egoera larri hori konpensatzeko. Hau da, euskaraldia zer da, edo zer izan behar du, mekanismo konpensatzaile bat. Hau da, gure bizkar gainean jarri behar dugu euskalduntzaren zama guztia, ez dago ardura komunitario publiko instituzionalik, eta hori exigitzerik, hori eskatzerik gutxienez. Honek bizkat eramaten gaitu gogoeta bat egitera, eta da, hausnartu beharko genukela gertatzen ari den hau, ze dinamika soziopolitiko ematen ari den momentu honetan,
Eta gure pixkate analisia bada, antzu samarra gertatzen ari den dinamika baten erortzen ez ote ari garen, ez? Ez ari ote garen erortzen, ez? Are gehiago, frustrazio handi bat sor dezakena epe laburrean euskal hiztun komunitatearen baitan, ez? Eta halakorik ez dugula behar ez dugunez, ez? Bueno, zentzu horretan, ez dakit, irudiruke batzutan eztabaidari beldur zaiola, ez? Eta horrek izan dezake erro bat, segurazki iragan zikloan bizi izan dugun gatazka politikoak dena zipristindu du, ez? Onerako eta txarrerako. Eta badago trauma moduko zerbait edo, agian urrengo belaunaldiek gaindituko dutena, aurreko zikloa bizi ez dutenek, ez? Eta gero batzuk eta besteok, eta hemen denok sartzen gara, baditu askotariko dependentzia moralak. Eta badira baita dependentzia ekonomikoak ere. Eta hori ere ezaguna da, eta normalidade guztiarekin planteatu behar da. Euskalgintza mugimendu erakundetua baita, adibidez, feminismoa ez den bezala. Guk uste duguna da, gatazkari ez zaiola beldurrik izan behar, baldin eta kultura politiko bat badago gatazka hori kudeatzeko gai dena, herri terminoetan errentabilizatzeko gai dena. Hau da, demokrazia hain zuzen hori da, gatazkaren kudeaketa posible egiten duen mekanismo edo multzoa. Eta normala, hau da, demokratikoa, ezinbestekoa, gizarte osasuntsu baten adierazle da euskararen inguruan diskurso eta proposamen ezberdinak egotea. Eta lehia ideologikoa egotea euskararen inguruan. Azken finean, euskara bizitzaren beste esparru bada. Eta bizitzako edozein esparru bezala politikoa da. Eta normala da, eta demokratikoa da, eta ezinbestekoa da, diskurso eta ikuspegi ideologiko ezberdinak egotea bere euskalduntzari dagokionez ere bai. Afera da, alderdigintzak gidatzen gaituen, ala herrigintzak gidatzen gaituen. Eta hor, uste dugu, estatu paktu bat behar dela. Herria alderdiaren gainetik, denok ala denok eta beti. Eta printzipio gidari hori aintzat hartzen bada, gatazkari ez zaiola beldurrik izan behar, ez? Uste dugu politika izki larriz egiteko garaia direla hauek, eta guk estatu zeneko eztabaida politiko bat proposatzen dugu, mugarik gabea. Orain artean aurreratu duguna euskararen ezagutzari dagokionez eta erabilerari dagokionez, eta gaur euskara gizartean duen atxikimendua oinarri hartuta, hizkuntza politika berri baten inguruko eztabaida egin behar dela deitzo. Hizkuntza politika izki larriz idatzita. Eta horrek eskatzen du hizkuntza orain arte edo gaur arte jarri gaituzten hizkuntza politikoen berrikuspen egiturazko eta integrala egitea. Diagnostikoa argia da eta partekatua da euskalgintzan. Euskalduntze faseak zabaia jodu, edo agortu eginda, edo nahi den bezala esan. Eta arriskua dago 30 urte atzera egiteko. Orain falta dena da, diagnostiko horrekiko koherentea den politika bat adostu eta gauzatzea. Eta ez dugu beste 10 bat galtzeko langintza horretan. Esaten dugu hori, berrikuspena gure ustez izan behar duela egiturazkoa eta integrala. Hain justu, diagnostikoaren egiten den diagnostikoarekiko koherentzian. Batetik orain arteko euskalduntze fase agortu egin delako eta bestetik mundu berri baterantz goazelako. Eta digitalizazioa, aipatu den adimen artifizialak adibidez, edo kultur globalizazioak, edo kulturanistasunak eskatzen dituztelako tresneria berriak eta estrategia berriak nahi bada euskalduntze prozesuan aurrera egin. Eta hor ere, egiten diren plantamentu batzuekiko kezka ere ikusten dugu, ez? Momentu honetan adibidez ari da planteatzen lan mundua eta eremu ez formala direla erronka nagusiak. Eta guk hori zalantzari gabe hori ez dugu auzitan jartzen, ez? Zalantzari gabe bi horiek badira erronka, ez? Baina bada erronka baita hezkuntza formala, bada baita erronka komunikazio sistema, bada baita erronka administrazioen euskalduntza eta bar, ez? Eta beraz, hor ere, ez dakit zein den elementua, baina ematen du gatazkari beldur zaiolako hala, edo eremu batzuk fundamentala direnak aurrera begira, ematen du eztabaida politikotik pixkat kentzen direla edo bigarren plano baten jartzen direla, ez? Eta horrek, gure ustez hori ez da plantamentu egoki bat, ez? Hain justu,
errebisio hori estrukturala izan behar delako. Eta topeak ikusten direlako baita ere hezkuntza formalean, baita ere komunikazio sisteman, eta hor ere jauzi kualitatiboak behar direlako bai ala berrez. Baina bestetik, gaurko gizarte konplexuetan, ezin daitezkeelako eremuak hain modu estankoan edo definitu, ez? Hezkuntza formala eremu ez formalarekin interrelazionatuta dago eta hala ulertu behar da, baina baita ere komunikazio sistemarekin eta behar da. Beraz, behar da ikuspegi holistiko bat eta momentua da dena errebisatzeko modu egiturazkoan eta modu integralean. Bestetik, uste dugu ere, datorren munduarekiko prospektiba sendoago bat edo behar dela, ez? Lan mundua jarriko bada jomugan, eta hori bada erronka estrategikotako bat, lan munduan aldaketa handia datoz, ez? Bai digitalizazioarekin, baina baita lan egiteko moduen aldaketarekin, ez? Segurazki pandemiak azaleratu dituenak, ez? Eta orduan hor, euskalduntze prozesuak mundu hortan edo eremu hortan ze panorama aurkituko duen, horren inguruko prospektiba sendorik uste dugu ez gabiltzala manejatzen, ez? Eta bestetik, eta zehazki eremuz formalari dagokionez, bada burujabetza formalaren elementua maigaina jarri barreko zerbait, ez? Maigainan dago jurisprudentzia bat, eta zehazki Lasarte Horiako Euskara Ordenantzari Auzitegi Gorenak egindako ebazpenak esaten du, gaur ez dela posible aurrei eskainitako aisialdi eskaintza euskara hutsez antolatzea. Eta badago jurisprudentzia bat hontan, eta beraz, variable hau edo aldagai hau ere mahai gainean jartzea ezinbestekoa izango da, ez soilik honi eremuri dagokionez, baizik eta oroar, segurazki berreuskalduntze prozesuak aurrera egiteko beharko dituen estrategia eta tresneria berrietan, funtsezkoa izango da autogobernu maila handiagoa edo burujabetza maila handiagoak edo estatu egiturak dena nahi den bezala esan, baina edozein kasutan burujabetza formala. Eta eztabaida hori ere mahai gainean jarri behar da benetan aurrera bide sendoak planteatuko baditugu, ez? Beraz, guk uste duguna da euskaraldian lortu den lankidetza, instituzioen eta gizarte mugimenduaren edo herritarren artean lortu den lankidetza, hizkuntza politika berri baten deliberazio prozesu batera eramateko ordua dela. Gobernantza kolaboratiboa ezin daitekela eslogan hutsala izan, eta kasu honetan esan nahi duela, instituzio publikoen eta euskalgintza antolatuen arteko lankidetza ez hierarkiko bat. Hain justu, hizkuntza politika berri bat pentsatu eta deliberazio prozesu hori egin dadin, eta uste dugu hortan gainera ezin dela denbora gehiago galdu. Eta horrek eskatzen duela euskalgintza bere gain bat. Euskalgintza autonomo bat esparru politiko instituzionalarekiko edonor dagoelarik ere gobernuan. Uste dugu euskalgintzaren lana ez dela inbeste gaur posibletzat jotzen diren adostasun instituzionalen araberako plantamentuak egitea, baizik eta jarri behar dituela mahai gainean bere diagnostikoak, bere planteamentuak eta bere ikuspegiak modu bere gain batean. Nork bestela jarriko du mahai gainean eta indarrez defendatu komunitate autonomoan murgiltze eredu baten beharra. Ez bada herri mugimendu bere gain horrek. Nork bestela jarri behar du ofizialtasunaren auzia mahai gainean Nafarroan ez bada euskalgintza antolatuak, ez? Beraz, momentu honek eta ataka historiko honek eskatzen du jauzi bat hizkuntza politikari dagokionez, eta eztabaida politiko horrek eskatzen du euskalgintza bere gain bat, autonomo bat, posizio autonomo bat daukana, eremu politiko instituzionalekiko, eta bere kabuz eta bere diagnostiko eta pentsamenduaren arabera hitz egiteko gai denaz. Eta horrekin batera, esaten duguna da, euskalgintzak mugimendu sozial edo herri mugimendu bezala behar duela arnaz berritze bat, ez? Bide berriak landu behar ditugula. Zalantzari gabe, estatu ikuspegiko hizkuntza politikak izan da ere, euskalduntze prozesuak ez duelako aurrera egingo, ez bada herri mugimendu indartsurik ez badago, ez? Eta euskalgintza iristen da ataka honetara, hau da, euskalduntze prozesua agortu den ataka hontara, mugimendu bezala ahuldua edo lausotua. Eta uste dugu ez gabiltzala behar besteko euskarri ideologikoak ematen, belaunaldi berriei hiztun
kostiente egin daitezen edo izan daitezen. Ez gabiltzala behar besteko euskarri ideologikoak eskaintzen, belaunaldi berriei eta bestelako belaunaldi baita ere, hiztun kostiente izan daitezen. Dena euskararen kontra egongo den garai hontan, euskalduntze prozesua beharko du hiztun komunitate aldundu bat. Eta momentu honetan berriz diogu ez gabiltza hiztun komunitate aldundu hori birsortzen, segurazki ez. Eta hortarako euskarri ideologikoak ematen. Guk berriro diogu ezkerretik eta independentismotik begiratzen diogu euskalduntzeari. Eta uste dugu erronka handienetako bat badela aterki ideologikoa egungo mundura egokitzea, berritutako eta egokitutako diskursoekin. Ez diogu inolaz ere, diskurso bakar bat egon behar dela plaza publikoan. Zalantzari gabe, euskarak behar ditu diskurso asko eta orduan eta diskurso eraginkor gehiago, hobeto. Euskarak behar du prestigioaren diskursoa, behar du diskurso pluralista bat, behar du hizkuntza ekologiaren diskursoa, baina uste dugu faltan dela edo indarra edo lekua irabazi behar duela diskurso batek zeinak emango dizkien euskaldunei euskarri ideologiko sendoak hiztun komunitate bezala antolatu daitezen eta euskalduntze prozesuan eragin dezaten. Eta honekin batera planteatzen ditugu hiru bide nolabait praktika politikorako, ez? Baina horiek, jardunaldi hontan landuko dituen edukia dira, eta ni baino hobeto azaldu eta landuko dituzte hurrengo orduetan eta hurrengo asteko ostiralean ere gurekin egongo diren hizlariek. Beraz, gehiago luzatu gabe, eman diezaiogun hasiera euskararen plaza hutsari, eta asko ikas dezagun elkarrekin, eta denon onerako izan dadila. Besterik gabe, eskerrik asko. Eguerdi on denoi, jardunaldi hauek irekiko dituen mahai inguruarekin hasiko gara orain. Egitaroan ikusiko zenutenez, lehenengo saio honetan hizlariek egoeraren azterketa egingo dute. Euskararen plaza hutsaren baitan egindako gogoetan esaten da, 50. hamarkadan hasi zen euskalduntze prozesuak ibilbide emankorra egin duela. Asko dela aurreratu dena. Euskal Herrian 20. mendearen 2. erdialdean garatu den herrigintza ziklo oparo baten baitan. Euskararen galera prozesu azkarra izan zitekeena gelditzeko gaitasuna ere izan duena. Baina egun, euskalduntze prozesu horren agortzea bizi dugula ere aipatzen da gogoeta horretan. Eta horren adierazgarriak erabileren beranzko joera da, ezagutzaren unibertsalizazioa lortzea, antzematen den moteltzea eta beste hainbat datuetan ere adierazten zaigu. Gurera etorri diren hizlari biek, egoera soziolinguistikoa eta euskalduntze prozesua egun zertan den izango dute aipagai. Izan ere, ezinbestekoa da, non gauden ondo diagnostikatzea, aurrera begira egin behar dugun bidea ondo marraztu ahal izateko. Eta diagnostikoaren osatze lanean lagunduko digute. Beraz, batetik, Olatz Altunak, Euskal Herriko kale neurketaren zuzendaria denak, eta berarekin batera arituko zaigun Asier Etxenike soziologoak. 20 minutuko tartea izango du bakoitzak bere hitzartzerako, beraz nahi duzuenean. Bueno,
egunon, pantailan bestaldean zaudeten guztiak. Olatz eta bioi pixkat tokatuko zaigu datu bilketa bat egin eta pixkat saiatzea erantzun bat edo behintzat pista batzuk ematen galdera horri, zertan den euskalduntze prozesua. Orduan, sarrera gisa edo hor aipatzea batetik egoera soziolinguistikoari ertz askotatik heldu altzaizkiola, heldu altzaiola, eta ikuspegi horretatik nolabait gurea segurazki ere bai ikuspegi partzial bat edo izango dela. Saiatu gara pixkat ohikoak diren ataletan edo banatzen aurkezpen hau, baina hor gauza asko faltan somatuko dituzue segurazki ere bai, eta hurrengo hitzaldiekin edo panelekin ere bai gauzak osatzen joango dira. Hori bat, bestetik aipatzea ere bai, azkenean horrelako lanetan ohikoa izaten dugun arazo bat ere aurre egin bat zaiola, eta da ez ditugula kasu askotan nahiko genituzken datuak, Euskal Herri mailakoak, eremu administratibo ezberdinetan faltan ditugun datuak egoera horretan aurkitzen gara, eta hortaz hemen saiatu gara Euskal Herri ikuspegitik datu horiek biltzen, horiek aurkezten, eta kasu batzuetan hori posible izan ez bada ere ez. Azkenik ere, kontu teknikoagoa akaso, baina azkenean datuak ekartzen ditugu neurketa tresna batzuen baitan. Kasu batzuetan, inkesta bidez direnak, norberak erantzuten dituen galderak edo norberak ematen dituen erantzunak dira jasotzen ditugunak, beste batzuetan, kale erabileraren kasuan, behaketa bidez erabiltzen direnak, eta beraz, nolabait objektiboagoak izan daitezkenak batetik, baina aldi berean, inkestarekin alderatuta, informazio gutxiago jasotzeko aukera ematen dutenak. Azkenan gauza guzti hauek kontuan hartu behar ditugu, orain gero aipatuko ditu dalako ere, horrek ze eragin eduki dezaken datu batzuen irakurketa egiteko orduan. Orduan, hasteko eta pixkat sarrean ere aipatu da. Lehenengo atal gisa bi ohar edo bi datu, batetik demografikoak, azkeneko urteetan euskal jendartea hasi eginda, baina oso abiadura mantsoan. Kopuruetan eta azkeneko 30 urteetan 280.000 biztanle inguru hasi eginda Euskal Herria, baina hor, grafikoan ikusiko zuten bezala, oso hazkunde tasa orekatuan esan dezagun, ez? Baina horrek konfiguratu duena da, normalean adin piramide deitzen den hori, gurean zuhaitz itxura gehiago daukala piramidea baino, ez? Oso oinarri estuarekin konparatuta adin tarte nagusiagoetan dagoen proportzioekin. Horrek eta euskalduntzeari begira gero ikusiko ditugun datuekin ere, badauka bere garrantzia, azken finean, gaur egun euskaldun proportzio handienak berez adintartek aztertuta, gazteen artean ematen delako, baina gero jendarte guztia kontuan hartuta, hor ikusten den zuhaitz horrekin edo piramide, bere pisua erlatibizatzen da eta horrek hainbat eragin baditu, ez? Eta horrekin, eta nolabait zuhaitz horri erantzuten dion adierazleetako bat, bada ere migrazioak eta ere aurretik ere aipatu dira, ez? Hamarkadak dira euskal jendartean migrazio tasa altuak edo baditugunak, neurri batean horiek mantendu egin dira azkeneko urteetan, bere osotasunean kontuan hartzen balin baditugu, baina horren barruan, eta hor grafikoan, uneko 25-30 tarte horretan, balin badaude Euskal Herritik kanpo jaiotakoen proportzioak, horren barruan konfigurazioa asko aldatu da azkeneko bereziki 2 hamarkadetan. Estatutik etorritako jendeak zen pisu handiena zaukatenak, 2000 urtera arte, ia jatorri horretako biztanleak ziren kanpotik etorritakoen gehiengoa, eta hurrengo 20 urteetan asko aldatu da, eta oso jatorri eta kultura eta ikuspegi ezberdinei aurre egin behartzaile.
nondi datozen, Euskal Herrian ze ezagutza maila daukaten, hemengo realitateaz zer ezagutzen duten iristen direnean, hor galdera asko eta berezitasun ze asko daude, eta horre guztiei ere bai euskalgintzatik ere erantzuten saiatzen ari gara eta erantzun berriak ere beharko ditugu. Hoien nolabait esan da, lehenengo galdera edo, zenbat euskaliztun gara, hor neurketa tresna ezberdinak ditugu, batetik inkesta soziolinguistikoa, bestetik zentsuak. Oro har, niretzat inportatea den kontu bat, kasu honetan, euskaliztunetaz edo euskaldunetaz hitz egingo dugulako, tresna horietan galdetzen da, ze euskara ezagutza maila daukagun, bai ulertzeko orduan, bai hitz egiteko orduan, irakurtzeko, idazteko orduan. Gauza ezberdinak dira, eta inkesta edo mapa soziolinguistikoetan kontuan hartzen diren erantzunak dira ulertu eta hitz egiteko galdera horietan ematen diren erantzunak. Euskaldun edo euskaliztun bezala kontuan hartzen ditugunak izaten dira bietan ongi erantzun dutenak, eta erdaldunen kasuan da ez batean ez bestean, ez ulertu, ez hitz egiteko gaitasuna ez daukatenak. Hor tartean sartzen ditugu gainontzeko guztiak, ez? Ia euskaldunak edo euskaldun hartzaileak. Eta hor niretzat, eta hor azpimarra bat egingo dut, importantea da, nolabait gerora, aipatu dien euskaraldiko ariketa bezalakoak, edo olako beste zera batzuetan, euskal hartzaile bezala oso ezaugarri ezberdina dituen pertsonak kontuan hartzen ditugulako, izan daitekelako euskara ondo ulertu, baina ondo hitz egiteko gai ez daukana, hori euskal hartzaile izango litzateke, baina baita ere hitz batzuk besterik ulertzen ez dutenak ere bai. Orduan hor, abaniko oso zabala da, eta uste dute hori importantea dela ere bai, ez soilik euskalduna, baizik eta hartzaileetaz edo hitz egiten dugunean, kontuan hartu beharreko datua badela. Hori esan da, neurri batean edo bestean, ezaguna izan daiteken grafiko bat, azkeneko urteetan, euskalduntze prozesuak aurrera egin du, bereziki jetxi egin dena izan da nolabait elebakarrak, erdalduna baino gehiago, erdaldunak azkenean praktikan 100% bagara, baina elebakarren proportzio hori, ez? 170-tik 155-era 15 puntu egin du bera azkeneko 30 urteetan, eta hor bai euskaldunak, bai euskaldun hartzaile horiek, aipatzen dituen horiek dira gora egin dutenak, baina proportzionalki gehiago izan dira euskaldun hartzaile horiek, euskalduna beraiek baino. Hala ere, 6 puntu da euskaldunen proportzio hori igo egin dena 30 urteetan, 16 urtetik gorako horien artean, eta horiek 750 pertsona, nolabait 200.000 euskaldun gehiago gara, oin dela 30 urte baino, hori da nolabait egondako irabazi bat azkeneko urteetan. 5 urtetik gorakoak kontuan hartzen baitugu, eta hori zensoko datuak dira, nolabait komunitate hori, euskaldunen komunitate hori, 1.000.000 bateraino iritsi daiteke gutxi gora bera. Kontua da, horien banaketa ez dela berdina erkidego bakoitzean, herrialde bakoitzean, edo gune soziolinguistiko ezberdinetan, ez? Batetik, euskaldunon proportzioak gune bakoitzean oso ezberdina da, kasu adiez Gipuzkoan edo Nafarroa bera eta Zuberoan, nun elebidunak, euskaliztunak gehiago garen, elebakar horiek baino, eta aldiz beste herrialde batzuetan, Nafarroa garaian akaso ikusgarriago, proportzio hori atzerago edo gelditzen denez, baina kopuruei dagokienean, 3 eremu edo bereiztu daitezke, ez? Batetik Bizkaia eta Gipuzkoan praktikan euskaliztun kopuru berdinekin, bigarren maila batean Araba eta Nafarroa antzera ere bai, beraien hiztun kopuruekin, eta azkenik Ipar Euskal Herria, ez? Orduan, batetik daukagu hori, euskaliztunon kontzentrazio maila esan dezagun eremu bakoitzean, eta gero bestetik euskaliztun komunitatea
mapa mental auki dezakeguna demografikoarekin daugan alde hori, ez? Eta hor, gero dinamika askotan ere bai nabaritzen den, proportzioak eta ikusgarritasunak eta horrek eragina badauka. Antzera, euskal hiztun horiek nun bizi garen eta ze gunetan edo bizi garen kontuan hartzen balin badugu, ez? EAEren kasuan, euskal hiztun honen ehuneko 72 bizi gara ehuneko 20 eta 50 zera, ez? Euskaldunon proportzio hori erditik berakoa diren gune horietan. Hor bizi gara euskal hiztun gehienak. Eta laurden bat, euskal hiztunak ehuneko 50, 80 arteko proportzioa garen herri edo guneetan. Nafarroaren kasuan, oraindik zonaldeka, zonalde administratibokak aztertuta, oraindik eta nabarmenagoa da hori, ez? Zonalde mistoan ehuneko 70 eta dira euskaldunak, euskal hiztunak, baina Nafar guztien artetik ehuneko 9 besterik ez dira bizi gune horretan, ez? Eta orduan, naiz eta 3 eremu eta geografikoki aztertuta mapa hori, dimentsioa batzuk izan, gero demografikoki eta euskal hiztunon pisu hori oso ezberdina da, ez? Eta azkenean Nafar ehuneko 72ak bizi da zonalde mistoan eta herenak ehuneko 29 zonalde erdaldun batean. Horiek esan da, niretzat ere importantea den beste elementu bat, eta da euskal hiztun horien profilen ingurukoak, ez? Esan dut, euskaldun proportzioak 6 puntu egin du gora azkeneko urteetan, baina eta gero ikusiko dugu apur bat euskalduntze horiek nondik etorri diren edo, baina horren barruan ere ezberdintzen da nolabait euskal hiztuna garenok ze errestasun daukagun, kasu honetan gaztelaniarekin edo frantsesarekin, ez? Beste elebidungaren neurrian, gutxienez, elebidungaren neurrian, beste hizkuntz nagusi horrekin. Eta alde horretatik azpimarratuko nuke batetik, bilakaera horretan gehien hasi egin den adierazlea edo kategoria badala euskaldun hartzailearen figura hori da gehien hasi egin dena, eta horregatik ere lehen egindako oharrak kategoria honen inguruan, eta aldiz euskaldunen barruan orain dela 30 urte euskeraz errestasun gehiago zutenak gaztelaniaz edo frantsesez baino, edo bietan errestasun berdina zutenak, apenas igo da proportzio hori. Puntu parea bat egin du gora, eta aldiz euskalduntze prozesu honek ekarri duena, euskaldun hartzailea igotzeaz gain da, bereziki, gaztelaniaz edo frantsesez errestasun gehiago duten horien proportzioa. Eta horrek gero ere, beste gauza askotan daukan eragin hori, ez? Euskalduna bai, 6 puntu egin du gora, baina bereziki hasi egin da gaztelaniaz edo frantsesez errestasun gehiago daukaten pertsona horien aldetik edo, ez? Eta hori Euskal Herri mailan ematen da, eta EAEren kasuan ere proportzioak beste batzuk balin badira joerak berdin-berdinak dira, ez? Horretan aldea ez da handia. Orduan, ikusita, bosgarren atalera pasatuta, nundik edo nun euskaldundu garen kontuan hartzen balin badu, eremu ezberdinak kontuan hartu daitezke, guk hiru eremutan edo jarriko dugu fokoa, batetik familia ingurune horretan, eta hor nabarmentzeko datua da hori, ez? Gurasoak biak euskal hiztunak direnean, kasuri gehienetan, 10-tik 9 euskera dela transmititzen den hizkuntza. Euskera ehuneko 80an eta beste ehuneko 10an euskera eta gaztelania aldi berean. Kontuan hartu behar dugu, lehen aipatutakoa, guraso horien artean, askok eta askok, errestasun gehiago daukate, gaztelaniaz, beraiek ere euskaldunduak izandakoak izan direlako, ez? Eta kasu honetan, horien, edo guraso euskal hiztun diren, guraso guzti horien artean, ehuneko 80ak euskera transmititzea, datu oso importantea da, eta horrek ere hitz egiten dugu, zelako garrantzia daukan ere bai, kasu askotan, euskerara pasatzeko
euskal hiztun horietako askoren artean umeak eukitzea, ez? Aldi berean hori, gurasoak bat euskalduna denean bestea ez, 40%an euskera ere transmititzen dute beraien seme-alabai. Euskalduntzerako gune nagusietako bat askotan aipatu da, eskola eremua izan da, eta hor ikusi alditugu, hori ez, hizkuntza eredu bakoitzean egondako bilakaera. Hor, ereduaren hazkundea nabarmena da, kasu honetan 2001 ikasturtetik dauzkagu datuak, atzerago egingo bagenu oraindik nabarmenago izango litzateke, baina hemen bai antzematen da ere bai azkeneko urteetan hazkunde horren apaltze bat. Oraindik gora badoa, baina malda hori, esan dezagun, penditza txikiagoa dauka azkeneko urteetan. Eta aldiz, A eredua hori ikusten da ere, nolabait aran bat marrazten ari dela, goiti bera zetorren aldapa hori, pixkat lauagoa dela azkeneko urteetan, eta gainera isa edo G ereduetan gutxinaka balin bada ere, goruntza dijoan eredua dela Euskal Herri mailan. Eta Ipar Euskal Herrian, egoera konplikatuagoa eta aurtengo udaran bertan ere ikusi ditugun zailtasunekin, kasu honetan, bai murgiltze edo, bai eredu elebiduna edo dena, goruntza dijoa, baina oso erritmo apalean, ez? Horiek esan da, nolabait apaltze hori bereziki hegoaldean ematen ari dela nabarmenduta, gainera azkeneko neurketetan ere bai ikusten ari dena da, nolabait akademikoki neurtzen diren gaitasunetan euskarari dagokionean 2009tik 2015 egindako neurketetan nolabait bera etortzen ari dela, ez? Beraz, horrekin ere badago kezka puntu bat, askotan esaten dena nolabait hezkuntza ereduak gaur egun ez du lortzen oraindik euskeraz eta gaztelaniaz edo frantsesez gaitasun maila berdina edukitzea, euskaldundu bai, baina ez maila berdinean, eta gainera azkeneko urteetan badaude zantzu batzuk edo datu batzuk, inkluso atzera ere egiten ari dela eremu horretan. Hortik, konpartitu daitezken hausnarketa guztiak, ze punturaino, soili batetik hezkuntzan bertan esku hartzeak ere hobetu beharko lirateken, eta gero bestetik, erraztasunaren ikuspegitik, hezkuntza bakarrik ez, beste eremu askotan ere bai, indartu eta landu beharreko gauza asko dauden, erraztasun hori parekatzeko, kasu honetan gaztelania edo frantsesarekin. Eta azkeneko eremu bati, euskalduntzearen azkeneko eremu bati arreta jarri nahi genion, eta kasu honetan euskaltegietako datuak eta fokoa jarritan neurri batean adinez nagusi helduen euskalduntzean. Hemen azkeneko urtetako datuak ditugu, herrialdeka, eta hor nolabait kontuan hartuta soilik azkeneko 3 urteetan mantendu egiten dira datu horiek, orotara 40.000 pertsona edo ari dira nolabaiteko ikastaroren bat edo egiten euskaltegietan, eta horietatik gehienak nolabait banaketa demografikoa badago herrialden baitan, ez? Hor zerbait azpimarratze o nabarmentzekotan, Gipuzkoan eta Bizkaian, justo azkeneko urtean, mantendu baino, Gipuzkoan pixkat bera egin duela eta Bizkaian pixka gora, baina momentuz behintzat oso esanguratsua ez litzateke izango. Eta azkeneko 20 urteak hartu ezkero EAE mailan, baina baritzen da, 2010 azkeneko hamarkadan krisi ekonomiko finantzieroarekin batera jaitsiera bat egon zela matrikulazioan, eta horrek ere zera hausnartua ekarri beharko luke, eta gero azkeneko urteetan pixkanaka halako berreskuratze bat, baina 20 urteko balantzea ikusi ezkero, ez da ikusten ere nolabait joera bat, ez gora, ez bera, mantentzen bat ematen dela. Horren barruan, kokatu behar da, ez soilik euskalduntzeko asmoz joaten den jendea euskaltegietara, baita ere, tituluak eta holako gauzak
lortzeko beharra daukatenen kopuruak ere hor bertan ere baditugu. Beraz, grafiko honetan egiten duguna da aztertu zensoa kontuan hartuta eta 81-tik hona belaunaldiz belaunaldi adinez nagusiak diren horiek zer gertatu den. Hor ikusten dezute, 1914an jaiotakoak eta 81ean zensoa bete zutenekin datua parekatuta, orduan 30%aren bueltakoak ziren euskaldunak belaunaldi horretan, eta grafikoetan eskubira joan ala, hor ikusten da, batetik, proportzio hori geroz eta txikiagoa zela, 15%aren bueltara iritsi arte, eta berriro proportzio hori igotzen, euskalduntze prozesuaren ondorioz, igotzen joandako malda hori igotzen joan egin dela. Baina, belaunaldiz belaunaldi, aldi berean ere ikusten dena da, belaunaldi berdinari jarraipena egin ezkero neurketa batetik bestera, beraien euskalduntzea, behin, 20 urte beteta, hortikan aurrera, oso apala dela, oso euskalduntze tasak txikiak ematen direla helduaroan, eta inkluso azkeneko urteetan, azkeneko belanaldietan, inkluso galerak ere bai detektatu dira. Hor, zensoetako datuak kontuan hartzen balen baitu, eta hor agertzen diren azkeneko 3-4 belaunaldia kontuan hartuta, bost urteko egiten diren neurketa horietan, atzera egin dute adin edo belanaldi tarte horretan daudenen euskaldunen proportzioa. Eta hor, segurazki migrazioa kontuan hartu beharko dira, eta beste elementu batzuk akaso ere bai. Baina, nolabait, uste dut, importantea dela ere, batetik hori, azpimarratzea, helduen euskalduntzea azkeneko urteetan ere oso apala izan dela, eta hemen azkeneko urteetan, belaunaldi gazteenak diren heldu horien artean, atzera ere egin dela. Eta horrekin ja, 6. atalera pasatzen gara. Kaixo, egun on denoi. Bai, oraingo atal honetan erabilera sarituko gera. Eta zenbat hitz egiten dugu euskeraz. Elkarriz galdera horri erantzuten saiatuko gera. Baina datuak alde batera utzita, paragrafo hau irakurriko nahiko nuke pixkat erabileraren garrantzia azpimarratzeko. Pertsonen sozializazioa eta komunitatearen eraikuntza neurri handi batean hizkuntzaren erabileraren bidez burutzen da. Mintzaira baita herri ikuspegia eta kulturaren ezagutza komunikatu eta irudikatzeko, birsortu eta eraldatzeko bide simbolikori garrantzitsuena. Hizkuntzaren erabilerak hori dakar. Komunitatearen eraikuntza, herri ikuspegia, kultura zabaltzea edo komunikatzea. Gauza jakina da, baina mahai gainean jartzea garrantzitsua dela iruditu zaigu. Parametro soziolinguistikoetara etorrita, erabilera da nolabait helmuga, edo azken gertaera. Xierrek azaldu ditun transmisio datuak, transmisioak, hizkuntza prozesuak, ikasketa prozesuak ezagutza dakar, eta ezagutzak erabilera dakar. Nolabait menpeko den gertaera bada. Ez bakarrik hori, eta ez bakarrik ezagutza eta transmisioa, aldagai, gertaera gehiago daude honen atzean, eta gero horri buruz arituko gara, atxikimendua, zure harreman hurbileko sarea, bizipenak eta bar. Baina nolabait bada, asaldu ditugun aldagai soziolinguistiko horien menpeko den zerbait erabilera gertatzeko, behar da ezagutza, eta behar da aurretik txetik edo bestela, helduaroan hizkuntza hori eskuratzea. Besterik gabe, datuetara etorriko gara berriz, eta zenbat hitz egiten dugu Euskal Herrian, lehenik eta behin inkesta soziolinguistikoaren datu bat ekarri dugu.
Inkestan, 16 urtetik gorako herritarrei galdetzen zaie, eremu ezberdinetan, arlo ezberdinak aztertzen dira, bai etxean, lagun artean, dendariekin, administrazioan osasun zerbitzura edo udal administraziora juten garenean, norberak jakina bere erabilera ebaluatzen du eta esaten du zer neurritaino erabiltzen duen hizkuntza. Eta datua hauxe da, Euskal Herriko 16 urte edo goragoko herritarren 16,5%ek erabiltzen du euskara erdera beste edo gehiago. Jardun orokorrean, jardun ezberdinak bateratuta. Erabilera trinkoa ere deitu izan zaio erabilera honi, datu honi. 16,5%, baina ikusten da hori Euskal Herri mailako datua da, lurraldeka jakina alde handiak ditugu, lehen hiztun kopuruekin ikusi dugun bezala. Gipuzkoan 40% inguru dira euskera erdara beste edo gehiago erabiltzen duten herritarrak, Nafarroa berea eta Zuberoa hemen bi lurraldeak batera ematen dira 28%, Bizkaia 13% eta 6% inguruan badaude Nafarroa, Araba eta Lapurdi. Hori eremu ezberdinak hartuta aurrera. Hurrengo diapositiban kaleko erabilera kodatuak ekarri ditugu. Kale erabilera esaguna da, badakizu hau ez da inkesta bat, belarria jartzen dugu kalean, Euskal Herriko kale ezberdinetan, eta entzuten diren elkarrizketetan euskararen presentzia zenbatekoa den nolabait kuantifikatzen da. Kaleko erabileraren neurketak erakutsi dugu, azken neurketa 2016an egin zen, 7. edizioa, elkarrizketen 12,6% izan ziren euskeraz. Edizio berria egingo da urten, oraintxe ari gera herriak aukeratzen, neurtzaile sarea osatzen, olako kontu horiekin, eta ikusiko da zer ematen duen edizio berriak. Baina daukagun datu eguneratuena, 2016koa, 13% inguru da kalean euskararen erabilera. Eta hor, lurraldez lurralde, gauza bera, baditugu egoera ezberdinak. Momentuko argazkia baino garrantzitsuagoa da nondik gatozen eta pixkat bilakaera zein izan den, ez? Lehenengo neurketa 89an egin zen. Garai horretan, erabileran garrantzia ere somatu zuten edo ikusi zuten kale neurketakin hasi ziren garai hortako Xabier Isasi, Txillardegi, hainbat eta hainbat gizarte eragiletatik, mugimenduetatik zetozenak. Eta hortik egin zen lehenengo edizioa eta 27 urteren buruan ikusi da erabilera honek 2 puntu eskas egin dula gora, ez? 2 puntu eskas egin du gora eta azken 10 urtetan erabilera hau jetxi egin da, bera egin du. Lurraldeka ikusten badegu, Bizkaian hori bera gertatu da, azken batean Bizkaiak du pisu gehien erabilera edo bilakaera orokor horretan. Eta Gipuzkoan ere 2011 arte igoera etengabea bazen ere, azken 5 urtetan bera egin du, azken 2011tik 2016a, ikusiko dugu oraingo honetan. Araba eta Nafarroan, eta hau aipagarria da, ez da berakadarik gertatu alderantziz, azken 5 urtetan gora egin du, eta Nafarroan 6% gendun azken ediziotan, 6, eta horri hautsi eta zertxobait gora egin zuen 2016an. Ipar Euskal Herrian aldiz, 97tik hona, beranzko joera etenik gabea da eta inoizko daturik apalena edo bajuena jaso genuen 2016an. Kale erabilerari datuari dagokionez, hori ikusi dugu azken 10 urtetan batez ere berako joera hartu duela kalean hizkuntzaren euskararen presentziak
Eta ze gertatu da hasieran emandako inkestan jasotako datu hortan, ez? Eremu ezberdinak hartuta. Hor dezue grafikoa, eta hor ikusten da, inkesta soziolinguistikoak ematen duen datu horretan, erabilera bateratu horretan evoluzioan 3 puntu eskas egindula gora azken 25 urtetan erabilerak. Baina hortarako, aipatutakoa, eremu ezberdinak ikusi behar ditugu, eta hor ikusten da, eremu formalean manda batez ere igoera, administrazioko langileekin hitz egiten dudanean, osasun zerbitzua, udaleko, udaletxera juten naizenean, halako kontutan. Ez hainbeste, eremu informalean, lagun artean edo etxeko giroan, eta segurazki bigarren hau da kale erabilerarekin alderatu daitekena, ez? Bate inkesta da bestea behaketa, argi dago, baina eremuari dagokionez, kalean normalean lagun artean abiltzen gera, edo igual txikiagoak edo aurrak daudenean familiekin, baina hain zuzen hori eremu hori daukagu. Eta hemen ere ikusten da datuetan erabilerak lagun artean inkestaren arabera 17%an dago azken 2006, 11, 16ean, eta etxean, etxeko erabilera beraz, 2016an jasotakoa, lehenengo duela 25 urte jasotako datu bera da, hortxe dago. Kale erabilerara bueltatuta, datu asko eman daitezke eta aukeraketa bat egin dugu, baina interesgarria da, Euskal Herria aritu gara, lurraldea, eta orain pixka bat, lurraldea bera ere oso heterogeneoa da, eta interesgarria da zonalde soziolinguistikoen araberako azterketa bat egitea, ez? Norberak bere inguruan duen euskaldun kopuruak erabat baldintzatzen duelako erabilera, jakina. Hemen Hego Euskal Herriko datuak ditugu, tamalez Ipar Euskal Herrian herri mailako euskaldun kopuruak eta euskaldun datuak ez daukagu, hori da, gure datuak aztertzeko daukagun ahuldade handia. Eta Hego Euskal Herriko datuak hartuta ikusten da ezagutza gutxiagoko eremuetan euskararen kale erabilera nahiko egonkor dago, baina bera egin du ezagutza gehiagoko edo euskaldun kopuru handiena dagoen eremuan. Hurrengo grafikoa, eta ez da ondo ikusten, ez? Pena bada. Ez da ikusten. Hurrengo grafikoan ekarri dugu nolabait eremu soziolinguistikotik jaitsi eta udalerri mailako datua aztertu nahi izan dugu, eta hor grafikoa, baina okerrezpanago ez dakit ikusteko aukera, ez dute ikusten? Ez. Nolabait, grafiko batean agertzen da, jarri dugu ezagutza eta erabilera. Bi ardatzetan jarri dugu herri batek ze euskaldun kopuru duen eta kale erabilera datua, ez daukagu kale erabilera datua zoritxarrez herri guztietan, baina nolabait kokatu ditugu puntuka eta grafikoak erakusten du nola erabilera eta ezagutzen arteko korrelazioa oso garbia da, eta erakusten du nolabait euskaldun kopuru batetik aurrera erabilera eta ezagutzaren arteko aldea txikitu egiten da. Nolabait badago atalase bat, non edo behar dugu hiztun multzo bat, erabilera eta ezagutzaren arteko aldea geroz eta txikiagoa izateko. Susmoa da, atalase hori geroz eta gorago dagola, ezagutzaren ardatzean esan nahi dut. Geroz eta gorago dagola, lotuta dago, Asierrek aipatzen zuen, hiztun tipoen aldaketekin eta bar, eta bar. Kale erabilera datuak, aurreko grafikoa hortxe, kale erabilera datuak aztertuko ditugu
adinaren arabera. Garrantzitsua da, jakitea, aur gazte heldu eta adinekoak hartuta, ze gertatzen da, zenek hitz egiten duen gehiago edo gutxiago, edo hurrenkera gaur egun zenbat eta gazteago gehiago erabiltzen da. Aurra, gazteak, helduak eta adinekoak. Hori litzake gaur egun dagoen hurrenkera. Ez zen horrela gertatzen, orain dela 27 urte, 89an, aurran ondoren adinekoak 65 urtetik gorako azari gera, adinekoak bigarren postuan zeuden. Orduan hor aldaketa gertatu da, neurri batean hurrenkera desiragarriena da normalkuntza prozesu baterako. Gertatu da, beraz, 27 urtetan aur gazte eta helduetan erabilera gora indu adinekoetan ez, eta hori neurri batean normala da, osea adinekoen poltsa nolabait erraldunduz joan da eta euskaldunenak hiltzen joan dira, ez? Orduan horren erabilera jaitsi egin da, baina aipagarria da eta lotuta dago lehen aipatutako jaitsiera orokorrarekin adin tarte guztietan azken 10 urteotan erabilerak bera egin duela. Beste aipamen bat, eta hontan ez daukagu denbora gehiegi sakontzeko, baina genero sexuaren aldagaiaren arabera ikusi da adin tarte guztietan, aur gazte eta helduetan, adinekoetan ez, aur gazte eta helduetan, emakumezkoek, gizonezkoek, baino zertxobait gehiago hitz egiten dutela, ez adinekoetan. Eta portaera hau, nolabait, azken edizioan, 2016an, lurralde guztietan orokortu dan zerbait da. Gero beste kontu bada herriz herri, baina, ez gera hortan sartuko. Nabarmentzeko beste nolabait kezkagarria dan datua eta ustete mahai gainean jartzea garrantzitsua dela azken ediziotan ikusi dugu, aurren arteko erabilerak bera egin izana. Nolabait elkarrizketak 3 multzotan banatu ditugu, kale neurketan banatu ditugu datuak analiz aztertzerakoan, aurrak bakarrik, nagusiak bakarrik, nagusiak esaterakoan da gazte, heldu eta adinekoak, eta elkarrizketan nahasiak. Erabilera altuena nahasietan jaso dugu. Aurra dagonean, helduekin, normalian helduekin, gaztea, adinekoekin, nahasietan erabilera altuena hor jaso dugu. Ondoren, aurren arteko erabileran, eta azkenik eta koska desentekin, nagusien arteko erabileran da erabilera bajuena. Aipatu behar da, salbuespena Araba eta Nafarroan ez dagoela alde handirik, baina orokorrean hori gertatzen da. Eta aipagarria da, azken 10 urtetan, aurren arteko erabilerak ia 4 puntu bera egin izana. Kale erabilera datuak aldera batera utzi, labur-labur beste datu batzuk, besterik gabe, hor bada inkesta bat EAen egiten dela, gazten euskal behatokiak egiten duena, eta hor ere, hor dituzue datuak, ikusten da, gazte lagun giroan erabilerak, gazten artean lagun giroan erabilerak bera egin du, eta baita ere, sare sozialetan, azken 5 urtetan, euskararen presentzia edo gazteak gaztelania eta ikusten da hor, 16-24 urte bitarteko gazteen 26%ak gaztelania eta inglesa bezain beste edo gehiago erabiltzen du euskara, baina azken urtetan datu horrek bera egin du. Erabilera datuak eta zenbaki hotzak alde batera utzita, amaitu nahi genuen aurkezpena pixka bat ikerketa kualitatibo batek eman dituen ondorio batzuk azalduta, gazteetan jarriko dugu fokoa, kasu honetan, eta ikerketa bada iaz argitaratu zana, eta hor txostena badago ikusgai, sarean dago.
Eta Jon Emiren Hernandezek egindako zuzendutako ikerketa bada, 4 herritan egin genituen gazteekin hainbat elkarrizketa eta behaketa eta bar, eta besterik gabe ondorio batzuk ekarriko ditugu. Lehenik eta behin, ikerketa honetan pixka bat 3 eremu edo 3 ardaz aztertu nahi ziren, ez? Hizkuntza ideologiak diogunean gehiago da gazteek euskerari gizartean ematen dioten lekua, ez? Beraien iritzia horri buruz. Ez hainbeste ikuspegi klasiko ideologia alderdi politiko bati lotua, edo baizik eta orokorrean, gazteek zein leku ematen dioten hizkuntzari. Ikusi dugu, hizkuntza ideologiari dagokionez, batez ere aurreiritziak nagusitzen direla hizkuntzari buruz, edo zehazki euskerari buruz aritzerakoan, ez? Estereotipoak, betiko entzun dugu gazte gehienen artean, euskera hizkuntza zaharra da, maitatu beharrekoa, baina ez dago, diskurso hori erreproduzitzen da, eta ez da, gaztek ez dute bere ganatu, ez dute hori nolabait gaurkotu bere ganatu, eta hortxe aurriritzi horiekin moldatzen dira hizkuntzaren eremuan edo hizkuntzaren iritziak ematerakoan, ez? Galdetzen diegunean hizkuntza politika plangintzei buruz ez ezaguna da beraientzat kontzeptu horiek, eta ikusi da nolabait, nahiko diskurso ahula dagola zentzu horretan. Ez dago berreskurapenari buruzko idearik edo hizkuntzen botere harremanen arteko halakorik ez dugu jaso. Hizkuntza praktikak hiri dagokionez, nagusiki hizkuntza praktika gazteek jasotzen dute familia eta eskolatik. Baina, garai honetan, gazten artean justu 2 eremu hauek ez dira oso erakargarriak edo ez dira oso garrantzitsuak, ez? Adinkideen eremua da beraientzat garrantzitsua, eta hor adinkideekin partekatzen duten gune eta gogo eta jardunetan euskararen presentziak, euskararen presentzia ahula da. Ez dago aisialdian, musika, beraien gazte kultura horretan, ez dago hizkuntzak oso leku gutxi hartzen du, ez? Ikusi dugu baita ere, saiatu gara, ikerketa honetan, beraien bizipenei eta nolabait iritziei hitza jartzen, hurbiltzen beraien gana nolabaite, eta ikusi dugu oso trebeak direla hizkuntza egoerak nolabait kudeatzen. Erresa egiten zaie, momentu batean, beraiek hiztun autu bat egin dezakete, baina aurrean duten mintzakidearen jokaeren arabera moldatuko dira batera edo bestera. Naturalizazioaren kontzeptua agertu da, besterik gabe labur baino aipagarria da, beraiek askok aipatzen digute, nik natural egiten dut euskeraz, edo naturala da euskeraz egitea Zumaian, eta Pasaian ez, horren atzetik dagona ikusi gabe, zegertatu da Pasaian urteetan, eta zegertatu da Zumaian, beraientzat horrekin naturala da, eta listo, ez, eta badakigu gizarte edo nahit ezagutza ikerketa sozialean badakigu naturalizazioan atzean badagola nolabait horrek ekartzen dula naturala baldin bada ezin da aldatu eta hori nolabait arriskutsua ere badala, ez? Listo, ez dut bukatu, baina hola utzuko. Listo. Bale, mila esker Olatz eta Asier. Eta orain, Oier Ibargurenek errelatore lanetan hitzartze hauetako gako nagusien laburpena egingo dugu. 10 minututan, mesedez.
Kaixo. Eguerdion eta eskerrik asko Asier eta Olatzen duzuen aurkezpenagatik. Pixka bat, euskararen argazki bat atera diguzue, eta, esan dezakegu zapore gazi gozoarekin edo gelditu gehala. Badaudelako elementu eta datu positiboak, baikorrak, baina aldi berean ere zalantzarako edo kezkarako elementu batzuk ere agertu zaizkigulako, ez? Hasteko, atzera begiratu orokor bat eginez, aipatu dezute Euskalduntzeak, Euskalduntze oso garrantzitsu bat eman dela Euskal Herrian azken 40 urte hauetan, eta hori bada mundu zabalean ere, hainbat lekutan erreferentziatzat edo hartu dan prozesu bat, baina azken hamarraldietan baina baritu dugula horrelako moteltze bat eta are berunzko joera bat prozesu horrei dagokionean, ez? Honorre argi berizituzu ezagutza eta erabilera, bi kontzeptu ezberdintzat, eta ezagutzari dagokionean, Asierra aipatu duzu hor badagola, ezagutza ere ez dela modu bakarrean ulertu behar, baizik eta hor, ezagutza modu ezberdinetan garatzen dela, bai erabilerari dagokionean, bai hartzaileak izan, bai erdaldun elebakarrak, erdaldun elebidunak izan, eta horre nolabait Euskaldunaren soslaia aldatu egin dela azken urte hauetan, eta ezagutza Euskaliztunei dagokienean, gaientzen ari dana gaur egun erdaldun elebidunen figura hori dela, horre hartu genitzake Euskaldun hartzaileak, baina erabilerarako gaitasunik ez dutenena, eta bereziki gazte belaunaldietan ere hori are indartzen edo sakontzen arian elementua dela, eta horrek uzten digula, duela 30-40 urte genuen Euskaldun figura horrekiko ezberdina den beste Euskaldun bat, beste Euskaliztun eredu bat, ez? Eta hor arazotzat edo markatzen zenun euskararen erabileran erraztasuna ez dela erderen parekoa, txikiagoa dela, eta horri erronkatzat hartzen genuen, hori nola berdin du genezaken. Horren aipatu dituzu, transmisiorako eremu ezberdinak, familia izan litekena, igual eremu tradizionala, hizkuntzaren transmisiorako, eskola bera ere, aipatu da, familia ereduan arabera, euskalduntasun ereduan arabera, gurasoena aurrekiko transmisio hori oso ezberdina dela, eta eskola bera ere, elementu edo hezkuntzan elementu garrantzitsua izan dela euskalduntzelako, baina azken aldian ez dituela betetzen agian espero zitezkeen helburuak, ez? Eta horre zalantza bat edo hezkuntza ereduen inguruan, ereduak zenbateraino euskalduntzen duen, zenbateraino gaur egun tresna baliagarria den euskalduntzen prozesu horretan. Eta amaitzeko aipatu duzu helduen alfabetatzea edo helduen euskalduntze prozesuan, hor ere moteltze bat eman dela azken urteetan, eta moteltzea zaratago kasu batzuetan atzeraldi batean ere sartzen egon gintezkela, bereziki 2008ko hamarralditik aurrera emandan krisi sozialak ere eragin bat izan zezakela, eta hori ere aztertzeko elementutzat markatu da, ez? Gero, Olatzek erabileraren inguruan aipatu dituenekin, hori ez, elementu interesgarri bat hasierako hausnarketa horretan, hizkuntza ez dela ezagutza estatiko bat, zerbait finkoa baizik eta bizia dan zerbait dela, ez? Eta horrek eramaten gaitula bizitzako esparru guztietan eragina duen elementu bat izatera hizkuntza, ez? Eta kasu honetan euskera, eta erabat erlazionatuta daudela, bai euskeraren ezagutza erabilerarekin, eta esango nuke erabilera berak ere ezagutzan gero reperkusio berdina eduki dezakela. Eta hemen ere argazkia, azken urteetan euskeraren erabilerak nolabait moteltze bat izan duela adierazten digutela datuek, Euskal Herrian orokorrean, Euskal Herria
sujetu bezala hartuta, baina ez dara Euskal Herrian luze zabalean modu berean ematen moteltze hau, eta bai aipatzen da azken 5 urtetan Nafarroan eta Araban ez dela moteltze hau eman, eta horrek ere agian gako batzuk edo utz dizazkiguk ez, nola egin aurre erabileraren kontuari. Herrialdeka ez ezik ere, bai lurralde eskualde naiz eremu soziolinguistikoka ere aztertu beharreko elementu badala erabilerarena, azken finean, erabilera handiagoa dagoen lekutan, joera handiagoa egon daitekelako ez, erabilera hori erreproduzitzeko. Gero aipatu dezu baita ere, aurren, adinka edo egin dezu bereizketa bat, baina agian larritzeko edo, kezkagarria izan litekeen elementu bat aurren erabilera ematen ari den galera, eta bereziki adinkide edo parekoen arteko erabilera hori, txikiagoa izaten dela, adintarte ezberdinak nahasian dauden kasuetan baino. Gero, erabilera eta gaitasuna ere elkar erlazionatuta daudela, ez? Eta horre aipatu duzu azterketaren batean gaitasunaren eta erabileren arteko aldea murriztu ala, gaitasunak gora ginala alde hori murriztu egiten dela baita ere, eta horrek gako batzuk ere utzi ditzake erabileran aurrera egiteko, eta pixka bat, hau da hola bildu ahal izan duguna, ez dakit beste zerbait, beste elementurik azpimarratzekoak edo ikusten dituzuen. Bale, mila esker Oier, eta orain 15 minutuko tartea irekiko dugu galderak eta galderetarako edo iruzkinetarako. Baditugu ja galdera batzuk, orduan botako ditut. Xabier Isasik bi galdera ditu, bat zuretzat Asier eta beste bat zuretzat Olatz. Lehenengo galdera, zuretzat Asier, udalerri euskaldunenetan euskaldunen proportzioa ahultzen ari da. Zenbat euskaldun galdu dituzte udalerri hoiek azken urteotan? Udalerri euskaldunak oro har ez dira gero eta erdaldunagoak bilakatzen ari? Eta botako izut zure ere pentsatzen joateko. Euskaldunok euskara horren gutxi erabiltzen dugu benetan? Zer irizpide erabili behar dugu euskararen erabilera maila ebaluatzeko? Udalerri euskaldunenetan emandako datu, aldaketa horren datu zehatza ez daukat, bai egia da, horre apaltze bat ere emandala, eta hortik, UEun bertan, martxan jarritako masterra, eta hainbat azterketa UEmatik eta bar, pixkat kezka horretatik, azkenean udalerri euskaldunenetan egondako mugimendu demografikoen ondorioz eta bar ere bai, horrek ze eragin, nola eragiten duen eta nola kudeatu errealitate hori ere bai, eta hori egia delako azkenean udalerri euskaldunenetan ere bai, bai ezagutza, bai erabileran ere uste dut, azkeneko urteetan nabaritu dela apaltze hori. Xabierre galdetzen du, hain gutxi hitz egiten da, ni ez naiz baloraziotan sartu, zuzen ez talako bat ere erresa, erabilera hainbestekoa da, eta niri importantea iruditzen zait bilakaera, eta hortarako hain zuzen datu edo grafiko hori ekarri dugu, ez? Xabier berak egin izan du azterketa, eta seguraski hori izango du buruan, iruditzen zait galdera egiten duenean ere, zein dan irizpidea? Irizpidea ezagutza baldin bada, Xabier berak egin izan ditu azterketak, Txilardegin eredua matematikoa aplikatuz, eta, esaten dutena da, matematikoki nolabait euskaldun proportzia inbeste izan da, erabilera altua da.
ez? Nolabait, ez naiz hasikoen eredua saltzen, baina Euskaldunen proportzia inbestekoa izan da, eta soriz elkartuko balitz Euskaldun batekin, beti euskera ezin da ere, erabilera 12,2, hemen eman deguna, 12,9 baino txikiagoa izango litzateke. Beraz, zentzu horretan hori baldin bada irizpidea, erabilera altua da. Niretzat importantea da, berriro diot, evoluzioa ikustea. Eta 10 urtetan erabilerak bera egin du. Horren arrazoiak zeintzu diran? Asko lotuta daude, hiztun tipua aldatu da, Euskalduna gaur egun, Euskaldunen ia erdia gazteleraz hobeto moldatzen da euskeraz baino, orduan horrek jakina eragin zuzena du. Ez dakit. Badaukagu beste galdera batzuk, irakurriko dut heldu zaigun bezala. Bakartxo Ruizek horrela dio. Uste dut datu soziolinguistikoetan hezkuntza arloa eta hizkuntza ereduak aintzat hartzeko beharra dagoela Nafarroan bereziki. G ereduan ikasten duen nafar ikasleen 172ak, euskara ikasgai moduan ere ez daukate. Erronka estrategikoa litzake, ez da, Asier? Bai, nik saiatu naiz pixkat datu saltza guzti horretan eta pixkat azpimarratzen, ez? Niretzat argi dago, euskalduntze prozesu guzti honetan hezkuntzak bere biziko garrantzia eduki duela eta gaur egun dauzkagun datuak ziurrenik neurri handi batean horren ondorio ere bada, baina eta zentzu horretan murgiltze eredua da, murgiltze edo mantentze, depende ze profiletik datozen, baina D eredua bezala ezagutzen dugun hori da nolabait tresna nagusia, zalantzarik gabe. Horretara, horrek zabalpenik ez balin badauka, zailtasun gehiagorekin emango da prozesu hori, ez? Baina aldi berean argi dago, azkeneko urteetako bilakaera soziala, globalizazioak, mugimendu demografiko guzti horiek, irakasleen profilak, familia, euskalduntzen ari diren familia guzti horien profila, guzti hori aldatu egin da, eta nire ustez, pentsatu beharrekoa bada ere, deruaren barruan ere, ze esku hartze egiten den zentzu horretan. Eta aldi berean, ez dela soilik eta hor erraztasunaren kontuarekin lotzen dut. Ezin dela ere sama guztia hezkuntzaren gain jarri, ez? Azken finean, asko gaur egun pantailan bidez eta jasotzen ditugun edukiak, multimedia, serieak, pelikula, horre guztiak naizetanik euskera gaitasun mugatu bat euki. Eskaintza nahikoa eukiko banu. Guzti hori euskeraz ikusteko, azpitituluekin, danadalakoekin, segurazki nire hizkuntza gaitasuna euskeran ere bai areagotuko litzatek, ez? Eta hortaz, nik uste badaudela ere gaur egun, pisu asko, oin dela 30 urterekin, hainbesteko pisu eltzakaten, beste eremu batzuetan ere bai, urratxat eman behar direla, indartu egin behar direnak, hezkuntzako eremu horretan ere, egiten den lan hori ere indartzeko eta osatzeko, ez? Nik uste dut, hezkuntzan gauza batzuk pentsatu behar direla, eta gauza batzuk aldatu behar direla, baina ezin degula berriro nolabait sama guztia hezkuntzaren gain utzi. Badaukagu beste galdera bat, hau biontzat da. Xabier Risasik botatzen du berriro galdera eta holan dio. Pandemiak eragin ote du hizkuntza egoeran? Nola? Bai, Olatz, bai, Asier nahi duzuenak. Bai, nik uste dut, bai, eragin du, lehen, mai ingurua baino leheno pelioka aipatzen zuen bidetik, agerraldi publikoetan eta euskeraren erabilera apenas utxaren urrengoa danean, eragiten du prestigioan, eragiten du egiten ditugun lotura horietan, ez, euskera, noiz eta zertarako. Eta horre jakina erabileran ere eragina dauka. Eta nabarmen eta hori aipatu da, plazaratu da nolabait, hizkuntza, nolabait,
zonalde erdaldunetan aurra askontzat eskola danean euskera entzuteko eta praktikatzeko gune bakarra, eta hori eskola izten danean eta etxean gaudenean, sekulako eragina du. Bai. Hilo beretik, ez? Azkenean, esaten da nolabait euskalduntze prozesuaren tresna nagusi bat hezkuntza dela, hori anulatu zenean, konfinamenduan bereziki, hor hilabeteak galdu ditugu, eta ez instituzioetatik ez bestela ere, ikusi da, hortik kanpo ze tresna gutxi dauzkagun, horrelako euskalduntzen ari diren ume eta nolabait familia horien gana ere iristeko eta eskaintza hori egiteko. Esango nuke ez hori bakarrik, baita oro har ere azkenean euskalduntze prozesua bada prozesu sozial bat, ez? Eta prozesu sozial, harreman sozialak mugatuak ditugun neurrian ere bai, nik uste dut bereziki euskera kaltetua ateratzen ari dela, azkeneko urte honetan bizitzen ari garen guzti horrekin, eta etzaiolako ere aldi berean harretarik jartzen, ez? Bai, aipatu diren agerraldi publiko horietan, baina bestela ere bai, bestelako tresna batzuk, bestelako politika batzuk, beste kontu batzuk edo mai gainean jartzen, ez? Egoera erabat berria da, eta orduan, hori, berezikinik behintzat uste dut hori, harreman sare horieko, harremantzeko zailtasun horien eragin gehiago daukala euskararen garapen horretan. Bukatu zaigu denbora eta bukatutzat emango dugu lehenengo mailinguru hau. Eskerrik asko galderen bitartez parte hartu duzuen guztioi, eskerrik asko pantailaren beste aldean egon zareten guztioi, eskerrik asko baita zuei zuen hitzartzeagatik, eta gogoratu 3:30 hemen izango garela berriro arratsaldeko saioari hasiera emateko. Honegin eta gero arte.